Gipuzkoako herritarren batzarra demokrazia deliberatiboa praktikan jartzeko egitasmoa da. Eta Gipuzkoako Foru Aldundiak, Telesforo Monzon, Herrigintza Laborategiak eta Arantzazu Labek sustatu dute deliberatiba aholkularitzaren bide laguntzarekin. Elga OCDE erakundeak zehaztutako praktika honen printzipioak oinarri hartuta 2022ko azaroan abiatu zen herritarren batzarra. 2 hilabete lehenago eta ia urtebeteko diseinu lana eta gero, auzaz edo zozketa zibiko bidez aukeratu ziren Gipuzkoako 32 herritar. Lurraldeko aniztasuna ordezkatzeko irizpide ezberdinak kontuan hartuta. Adina, generoa, hezkuntza maila, hizkuntza ezagutza, bizitokia edota tokiko produktuei ematen zieten garrantzia. Aukeratutako 32 herritarrek 40 orduko deliberazio prozesuan parte hartu dute. 2022ko azaroa eta 2023ko urtarrila bitartean, 4 asteburutan elkartu dira Gipuzkoako Foru Aldundiak jarritako erronkari erantzun eta proposatutako galderari gomendioak egiteko. Nola bermatu dezakegu Gipuzkoako nekazal jarduera klima larrialdiari aurre egiteko? Ni afaltzen ari nintzen, eta nire atia etorri zen eskutitzakin, eta esan zian irakurri zula, baina bea ez zela asko interesatzen, eta beder nik interesanekan. Eta nik irakurri nun, eta interesgarria iruditu zian, eta esan nun, probatuko dut. Egia esan nun uste hartuko ziantenik, eta nire atiak ez da esan zuen, probatu, baina seguraski ez, eta bai, azkenean bai. 15.000 cartas, fíjate. Y que habíamos sido seleccionados 32. Y que a veces yo le pregunté a mis hijos primero, digo, a ver si va a ser una broma. Han visto la carta y eso me ha dicho, sí, mamá, apúntate, a ti que te gustan esas cosas, que eres entremetida. Eskuarten hartu nunen, kanpon bat zeon nola daiteko esaldi bat, galdera bat, herritarren batzarra. Ez non ezagutzen, iniziatiba hori zeonike. Eta irikin non, irakurri non, eta behin da berriz irakurri non, ondo ulertu non, dena ziurtatu arte. Eta ja hortxe gelditu zitaiten burun, galdera ezberdinek ez da. Bai ez, zertako mezido hontan sartzea. Me animé porque es un sector que me interesa, el sector forestal y el sector agrícola y ganadero, y me apunté simplemente por intereses personales y didácticos también. Alde batetik gaia interesgarria iruditzen zitzaiten, eta, igual ez nuke esango beste gai bat izango balitz, igual pentsatu ingo nuke, parte hartuko nuken baino ez. Baina momentu honetan, nire bizitzako momentu honetan gaia interesgarria iruditzen zitzaiten, eta gainarez iruditzen zait, ondo daola bestei eskatzea, eskez digute entzuten nahi, baina hauain ematizue aukera, zuk nahi dezuna eta zure iritzi emateko, eta aprobetxatu aukera hau, ez kexatu bakarri, baizik eta zuk herritar bezala jarri zure aleginak, eta ez dit zerbitzen, eske ez digute kasorik ingo. Eske ez dute entzuten edo politikariek gero aurrera emango dute guzti hau, baina ez bali magea saiatzen argi dago ez degula ezer aldatu edo mugituko. Ez dakit gero guk zeozer lortuko degun epe luzera, baina argi dakatena ez bali naiz saiatzen ez detela ezer lortuko. Pixkat hori izan da nire motivazioa. Ni baserrin jaioa naiz, eta gaztetan aldegin nuen baserritik, baina gerora ere anai baserrien bizi da, eta beti izan dut erotxo baserri mundua. Eta beti eukidez kezkan naturaregatik, ingurugatik, orduan erraza izan zait. Aukera bat eukitzea, ezagutzen ez dezun jendekin, ez ezaguna dan gai bati buruz hitz egin eta akordio batzuk ailatzea beti da aberasgarria, eta pentsatzen dut hemendikan ikasi deuna gure bizitza pertsonalako edozein arlota pasatzea posible izango deula, ez? Ikasitakoa banatuko nuke hainbat atal ezberdinetan. Batetik gaiei behai ikasi dugun guztie,
hemen izan ditugun ponente guzti horien ezagutza txantxa horiedanak eman dizkigute, eta gauza batzuk nahiz eta ezagunek ziren, lehen komenta duten bezala, ingurune, landa eremu ingurune baten bizi izan da, zenbait ezagune ziren, baina beste asko eta asko ez, eta txantxa horiekin gai hobeto ezagutzen lagundu dit. Askotan pentsatu behar izan dut, Leire, ez zaude bakarrik, hau ezin dezu esan, edo aurreko aldamenen dituzun jendeek errespetatu dituzu, orduan, zentzu hortan bai lagundu digu pertsonalki edo profesionalki pixkat hobetzen ikusten dut. Comunicarme con la gente me encanta, o sea, me encanta dar mis ideas, aportar mis... me encanta. Pero, pues eso, no estoy donde realmente quiero estar. Y bueno, no estoy muy contenta con lo que es la resolución de todo esto. Nola lan egin daiken, hain ezberdinean jenden arten, hori baita ere irakaspen bat izan da apartekoa, gaietik aparte daun irakaspen bat, eta gero prozesue beha gustatuta izugarri, nahiz da igual zenbait puntutan hobetzeko gauzak egon, baina gustatu zain nola eraman duen, dinamizatzaileek, lana nola izan den, eta 3 irakaspen horiek azpimarratuko niziguzke batez ezta? Gaiai lotutako, lantalde nola lan egin daikeun jende ezberdinek, eta gero prozesua beha nola jondan. A gusto daría un 10 o un 12 si lo hay, a esto, a esta asamblea. Yo para mí es lo máximo. Con 79 años que tengo, he vivido una experiencia inolvidable. Ojalá que pueda revivirla muchos años en mi mente, que la tenga como la tengo ahora. Y estoy encantadísima con todo lo que se está proyectando, desarrollando, con lo majos y agradables que sois, que yo, una abuela como soy, pues no pensaba, digo, a mí me tendrán ahí para un lado, de cualquier manera. Y veo que todo el mundo, compañeros y las chicas, todas los coordinadores, todos, estoy que más ya no puedo estar, más súper contenta. La gente al venir de voluntarios, no sé, es más abierta, más a expresar su opinión, más, no sé cómo explicar. Es un ambiente muy bueno, muy cálido y te ayuda a ti también a abrirte un poco a los demás. Pienso que ha sido un acierto la Asamblea Ciudadana. Berria da, nik ez dut ezautu formatu hontan, beste erabateko formatu baina formatu hontan ez. Eta hortan izan da nobedosoa. Ez dakit 10 asko izango da, baina oso eroso da 10-etik. Ni asko gustatu zait, oso ondo pasa dut. Egia da, goiz esnatze larun bat goizetan, gorra da, baina ondo pasatzen da. Enaiz aspertu hola, eta oso gustoa ikasi dutenakin. Nik uste lagungarri izango dela, etorkizuneako. Eta egin ditugun proposamenak funtzionatzen duten, laguntzu duten. Batzarra deitzean hartutako konpromisoari helduz, Gipuzkoako Foru Aldundiak gomendio bakoitzaren erantzuna eman du martxoaren 14ko ekitaldi publikoan. Bereziki pozik gaude eta harro gaude. Nik esaten nuen lehenago, parte hartuz Euskadiko Unibertsitateko taldeak ebaluazioan hainbat kontenidu atera dituela hainbat esaldi, baina nik bat hartuko eta irakurriko dizuet iruditzen zaidalako funtsezkoa. Eta da, esaten du, prozesuak eragina izan du pertsonengan. Parte hartu ondoren, politikan, demokrazian eta prozesu parte hartzaileengan konfiantza maila altuagoa adierazi duzue. Beraz, nik esaten nuen, justu krisian dagoen elementu batean, eragina izan du prozesu honek. Eta nik uste dut hori dela guztiontzako pozgarri. Herritarrentzako da pozgarri, eta erakunde publikoentzako eta arduradun politikoentzako denentzako da pozgarri. Ikusten dugulako horrelako lanak gero emaitza dauzkatela. Barruan daukadan poza da, etorkizunarik izen despliege guzti honetan, honek daukala signifikazio oso importante bat, kualitatiboa, benetan zailagoa den, guretzako bentsa zailagoa den prozesu batean, egin duelako oso ekarpen importante bat.
bidea erakutsi dugulako. Eta horregatik dauka ekimen horrek inportantzi horren handia. Kasu honetan, zuek herritarrok, 32 herritarrok, parte hartu duzulako zuzenean. Para mí ha sido intenso, pero ha sido muy gratificante, la verdad. Y espero que esto se pueda repetir. Prozesu guzti honen parte izateaz arronago eta dudari gabe behin da berriz errepikatuko nuke. Exigentzia maila handia eskatu du ezan zuen aldetik, baita gure aldetik ere, benetan lan sakona eginda etxe honetan eta denei eskerrak eman nahi dizkiet, eta aldi berean konpromisoa hartu dutenei adorea aitortzen diet, baina guri dagokigunean gertatzen dela konpromiso horri eutxiko diogu eta datozenei, kasuan aldaketa egongo balitz, honen berri emango diegu noski. Prozesuak jarraitu egiten du eta gomendio hauen aplikazioari jarraipena egitea dagokizu herritarrei. Edo ala interesatu zuen hori. Hasteko, guk proposatzen genituen bi ekitaldi edo bi momentu daude aurre ikusita. Aldundiak devoluzio moduan egingo dituenak gomendioi jarraipen hori nola, aplikazio hori nola egiten ari den, aurtengo urrian bat eta 2024ko urrian bestea. Modu hortan, prozesu honen eragin positiboa, herritarren ahalduntzea eta politika publikoetan izandako inpaktua bermatu nahi da.